dugu egia negoziatuko. Eta egia da hemen desberdina hil erditzela. Hemen pluraltasuna deusizki da izan zela. Eta irabazi genuen, demokraziak inposaketa garaitu zuen, duintasunak hilketa garaitu zuen. Eta orain, lortuko dugu egia amnesia garaitzea. Sozialisto iraganean bete genuen eta etorkizunean bete egingo dugu. Demokraziako lau hamarkadek zerbitzu publikoak eta eskubide sozialak ekarri dituzte. Horregaitik, ospatzen dugu estatutua. Estatutua elkarbizitzako akordio bat delako, ezberdinen arteko itun bat delako. Eta indartsua da, suntzitu nahi zutenei ere aurre egin dielako. Horri esker, Euskal Herritarrek inoiz izan duten aurrera benetako ezio sozial handieneko espazioa eskaintzen dugu. Zona guztien eskuetara, eta lorpen hori demokraziaren garaipena izan zen. Gure iragan iluna ezin dugu aldatu. Gertatu zen, baina ikasbide bihurtu behar dugu gaur. Sufrimendu handia jasan genuen bai. Orain, banan-banan terrorismoara ekin zuen arrazoi bakoitza desegiten ari gara. Etorkizun berria sortu al izateko.